gaur osakidetzan greba bat egonda, eta bihar ere badago. Ez dakit telebistan asko agertuko den, baina gaur langileak greban daude. Orain dela urte asko politikan zebilen pertsona batek ezker independentistak eta ezker abertzaleak proposamen bat egin zuenean, galdera bat egin zian, eta hau izan zen galdera, zuek nun bizizazte? Eta orain gogo ematen du errepikatzeko hori beraiei, zuek nun bizizazte? Esaten denean, zer gauza aldatu behar diran herri honetan, erantzuna oso simplea da. Gaizki dauden gauza aldatu behar dira herri honetan, ondo dagoenak eta ondo daudenak ez, zen eta zuek nun bizizazte? Ni datu bat emango dizuet gaur, bukatzen juteko. Gaur Osakidetzan greba badago, langile greban daude. Imaginatu orain telefono bat hartuko bagenu, eta deituko bagenion espezialista baten zitaren zai dagoen pertsona bati, bakoitzari. Eta denei deituko geniola, beteko genuen Anoeta, beteko genuen San Mames, beteko genuen Mendizorroza, eta oraindik jendea kalean egongo zen. Zen eta 115.000 pertsona daude espezialista baten zitaren zai. Badakizu ez zer egoeratan? Egoera batean nun beraiek erabaki zuten pandemiaren ondotik, 4.000 langile kalean ustea. Hori da beraien eredua eta hori da bere gestioa. Horregatik ez dute hitz egin nahi horretaz.